Gabon kulturzaleok, hemen gaude berriz ere, Hamaika Telebistako kultur zulo argi honetan. Eta gaurkoan Pako ekarri dut hona nire ondora, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak, ongi etorri. Arratsaldeon. Eta normalen beti egiten duguna da urruneko herrialdetara joan eta gero Euskal Herrira hurbildu, baina gaur alderantziz egingo dugu Euskal Herritik hasiko gara eta gero joango gara urrunera. Eta Euskal Herrian, hasi aurretik aipatu didazu, nahiko istorio bitxia dena, fikzio eta realitatean hasten duena, hemen Euskal Herrian kokatutakoa, eta gainera idazle emakume baten lehenengo lana. Bai, Jurre Ugarte, Tolosako idazlearen lehenengo liburua da, berak aurretik idoigintzan daulako lanetan eskarmentu luzea daukan pertsona da, baina bere lehenengo novela da. Novela edo ipuinez osaturiko novela bat esango genuke. Novelatxo honek ditu zazpi atal. Atal bakoitza ipuin bat da, ipuin moduan irakurri alda, baina zazpirako eta bestearen atzetik lotura bat daukate eta historia oso bat sortzen da, denak bateratuta. Danak daukate amankomunean puntu bat, eta puntu hori da gasolindegi bat agertzen da guztietan. Protagonistak lan egiten dau gasolindegi hortan, eta hori da historiaren muina, eta izenare horrek ematen dio liburuari. Protagonista da ikasketa, berak arte ederrak ikasi ditu, egonda atzerrian, atzerrian ezagutu da bizimodu, bere gustoko bizimodu bat, egonda operak montatzen atzerrian, baina azkenean bueltatu da ona eta bizi behar da. Biziteko gasolindegi baten hasi da lanean. Eta egoera hortatik hasita, beti kontatzen ditu historia batzuk, ez dakigu zehazki non bukatzen den errealitatea eta non hasten den bere fantasia. Askotan bere fantasia da eskapatzeko bide bat bezala, baina oso zaila da esplikatzea zehazki zer dan historia, baina irakurri behar da. Tartean badagoz beste protagonista batzuk, errumaniar atzerritar bat, bere iseko oso artista famatua izan zen iseko bat, hainbat jente lotzen doa historia, baina errealitate krudel bat erakusten dau. Espektatiba handiak dituen pertsona bat gasolindegi baten lanean dago. Horrek ez dauna izan gasolindegiko lanak txarra denik ez, baina bai, berak beste... espero zuena behintzat. Hori da. Orduan buruari ematen dio. Hortik doa hasi aurretik komentatu diazu mugan iparraldearen eta hegoaldearen arteko mugan kokatutako lan bat dela, bai historioa eta bai pertsona ere mugako egoera batean dagoen azta. Bai, eta historia dago Irunen kokatuta, Irunen bizi da, eszenatoki guztiak, Faisanen isla, Hendaia, Biarritz, Irun, hor mugitzen da dena. Muga horrek bauka literaturan xarma berezi bat, hainbat eta hainbat autorek landu dute hori, tartean gure muga bardina, gure inguruan oin Euskari saria izan den Sánchez Hostiz, egedai baditu hainbat novela hor mugak kokatzen direnak, eta baita ere daukaten dagoelako misterio eta fantasia kutzu berezi bat, Baroja berak ere inguru berean kokatu zituen novelaren batzuk. Honek ez dauka zerrikusirik horrekin,
baina bai, bueno, nola bai pertsona, zuk esan duzun moduan, bai fizikamente eta bai psikologikamente muga baten kokatuta dago protagonista, gure protagonista. Gainera askotan mugako egoerak edo hor balantzak gaudenean historiak asmatzeko egoera politak dira. Bai emoten dau joku asko ematen da horrek mugaren historia horrek. Eta gainera azkenengo historian igual irakurri behar da. Ze aldetan geratzen den muga azkenean. Zalantza horregaz edo irakurtzeko grina horregaz utziko ditugu ikusleak. Esan dugu Euskal Herrian hasiko garela, baina Europan gelditu, baina urrunera joango gara, beste herrialde batera, nora? Herberetara joango gara. Hermann Koch, Herberetan aski ezaguna den kazetari bat da, han telebistan irratian, medio guztietan lan asko egindako gizon bat da, eta baita ere hainbat novela ditu. Nik egia esan ezagutzen dudan lehena da hau, La Cena, eta liburua hartu eta irakurtzen hasi nintzenean, eta ez hasi nintzenean bakarrik bukatu nuenean ere bai, denbora guztian etortzen zitzaidan burura Silvio Rodríguezen abesti baten zatitxo bat, eta abesti horrek esaten da, soy un hombre feliz y quiero que me perdonen los muertos de mi felicidad. Azken baten, familia zoriontzu baten historia da, baina familia zoriontzu horrek badauka sekreto handi bat azpian. Anai bi batzen dira afaltzeko, zerbait gertatu da beraien familian, anai horietako bat da politikari famatu bat, dinua izango dela Herberetako hurrengo lehen ministroa, eta bestea da gizon arrunt bat, institutu bateko maixu bat. Orduan, apurka-apurka azten gara ikusten zer gertatu den, beraien semeak oso violentzia estremoko ekintza bortitz bat egin dute, ondorio latzekin, eta nolabait nagusiak hasten dira aztertzen ze jarrera hartu horren aurrean. Hor planteatzen dira hainbat eta hainbat dilema. Gurasoak zenbateraino kontrolatu behar dituzten semeek, zenbateraino estali behar ditugun beraien astakeriak, beraien gauzak, bai beraien etorkizuna babesteko eta bai gure zoriontasuna babesteko. Gaurkotasun handiko gaiak. Bai, gaurkotasun. Esan alda, gainera, ze berala ikusten da, beraien semeek kajero baten lo dagoen eskale bat erregin dute. Orduan, horren aurrean, politikaria, gizon famatua eta gizon arrunta hasten dira bakoitza bere demonioa kanpora ateratzen eta zer egingo dugu eta zer ez dugu egingo. Baina, denbora guztian aipatu barik arazoa zein den. Denbora guztian bueltaka dabiz, arazoa hor dago, baina ez dute aipatzen azkeneraino. Eta, apur bat agertzen da arrasakeriaren arazoa, ze gazte taiko bat ere koloreko gazte bat da, adoptatua dena, nola jarrera desberdinak hartzen dituzten, segun ze arrasakoa den bakoitza, eta, hainbat eta hainbat gaur egungo gizartean agertzen diren problematika azaleratzen dira liburuan zehar. Jende arruntaren jarrera famatuekiko, nola jokatzen duen jendeak, bitxia da. Ematen du itxurakeriaren gaineko hausnarketa. Bai. Liburua bat ematek esan da, apur bat gogorra planteatzen duena gogorra da. Oso bortitza da egin dutena, eta baina askotan pentsatzen dut, nik nola jokatuko nuke nire seme adolescenteak edo alaba adolescenteak olako gauza bat egin ezkero. Nor arte babestuko nuke, nor arte ez, orduan, apur bat hitz egiten dugu gizartearen hipokresiari buruz, da askotan gero sorpresak ere ematen dira. Batzutan, pentsatzen dozunean batek nolabait jokatuko duela, igual jokatzen dago beste modu batera,
bueno, kuriosoa da, baina, bueno... Hausnarketa polita. Bai. Gainera ipatu duzu, idazlea kasetaria dela, eta lehen hasi aurretik ere aipatu didazu, benetako istorio batean, zuk aipatutako kajeroren istorio erreala dela. Bai, erreala da, hori gertatu da, eta bai liburu baten eta bai bestean nik uste dut nabaritzen dela zein den idazlearen lanbidea. Lehenengo kasuan, Jurre Ugarte gidoilaria da, eta nire ustez novelaren estruktura oso zinematografiko ez dut esango, baina bai dauka, igual pelikula bat barik serie bat, kapitulo desberdina bat abestearen atzean bukatzera heldu arte. Eta gidoi bat ez dut esango, baina bai, holako pan, eta amaiera arte. Eta kasu honetan bai nabaritzen da, gizona kazetaria dela, medioak ondo kontrolatzen dituela, eta baita ere gazteen ibilerak, eta baita ere agertzen interneteko arazoa, interneteko bideo, gazteak zelan eskeitzen duten edo, zer internet, eta interneten, eta holako hainbat eta hainbat gauza agertzen dira. Baina modu maten nire ustez apurtxo bat liburu bietan erreflejatzen da bakoitza lanbide zer den. Igual da nire imaginazioa, baina modu maten bai ikusi dut hori, bai ikusi dut. Interesgarria da ere sentipenak batzutan pasaratzea, ikusleentzat. Paco, eskerrik asko gaurkoagatik, alde batetik hor daukagu Lacena, German Kotxena, eta beste aldetik hemen Jurre Ugarteren lehenengo lana, Gasolindegian, errealitatea eta fikzioa de mundu imaginario bat nahasiko dituena ere. Badakizue, datorren astean ere hemen egongo garela berriz, liburua, komikiak, musika, danetarik ekartzen saiatuko gara, zuentzat, gero zuek aukeratzeko. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Thank you.